Arratsalde on lehenengo eta behin, eta etorri zarien guztixoi, eskerrik asko etortzearen, Olatz eta Patxiga, ni ezautu nozu egeixa, baina lehenengo ingo dutena, Olatz aurkeztuko dut, Olatz González Abrisketa, bera antropologie da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslie, eta berak liburu bat dauke, bere tesise behiban pelotian inguruen, eta liburu bat bedauke pelotian inguruen, da pelotian inguruko aditu bat dala esan geinke, eta iruditu jakun, pixka bat frontoiek eukiduen garrantziz eta pelotiek eukiduen garrantziz eta pixka eta saltzeko ikuspuntu orokor bat emoteko pertsona aproposa salata. Orduen, ingo dut hori, berari berbi emongo dutzet, bera hasiko da, eta gero hostien nik jarraitzuko dut. Eta esan dute moduen, eskerrik asko arratsalde honetan etortzear. Arrastion guztioi, zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiot Markina Xemein udalari eta zesta punta lagunei gonbida penau luzatzeagatik. Batez ere, Jon Arriaga Olabarriari, berak izan da gonbida pena helarazi didana. Hore da niretzat itxaldi hau hemen ematea, Markinan, azken finean pilota jokorako toki emblematikoa delako, pilotaren unibertsitatea hemen bertan dagoelako, eta, arratsalde honetan islarikide izango dudan Patxi Juaristi horri buruz hitz egingo du gehiago, Markinari buruz, eta ni egingo dut berak esan dudan moduan ibilbide bat egingo dut frontoiaren inguruan, euskal pilotalekuen inguruan. Haien bilakaera eta munduan izan duten edapena barna, eta horretarako pilotaz hitz egingo dut baita ere, baina pilotalekuak erdigunean jartzen saiatuko naiz. Nire liburuan, Pelota Baska, un ritual, una estetika, defendatzen nuen euskal pilota egun euskal herri gisa ezagutzen dugun toki batzuetan, edatu zela batez ere 17. mendetik aurrera. Jokoaren buruzko askoz lehenago erreferentziak badaude ere, ez dago bat ere argi 17. mendearen aurretik herriak jokatzen zuenik. Erdi Aroan pilota Europa osoan praktikatzen zen. Zan, Erdi Aroko futbola edo pilota. Eta batez ere goi mailako klaseen artean. Euskaldunentzat bakarrik landa mundua baketu eta gero hasi zen hartzen garrantzia pilota. Are gehiago, baketze erritual hori pilota bera zela, uste dut nik, edo hori izan nire tesia gutxienez. Pilotak bandoen arteko guda ordezkatu zuen. Borroka hori irudikatzeko zuelako eta arau ezarri batzuen menpe jartzen zelako. Hori dela eta pilota lekua, pilotan jokatzeko tokia, denboraren poderioz plaza bihurtu zen. Herriko edo bilako toki nagusia, komunitatearen tokia, toki publikorik garrantzitsuena. Horregatik defendatzen nuen nik, nire liburuan, pilotalekua euskal agora zela. Agora Greziako hirien toki nagusia zen, eta etimologikoki borrokatzen den tokia da. Agonen lekua. Agon da lehiaren lekua edo. Lehiaketa bat sozialki garrantzitsua izan dadin guztien aurrean, jende aurrean eta komunitatearen txako toki nagusian eman behar da. Euskal Herrian pilota 17. mendetik aurrera edatzen hasi zela esan dugu, baina nolako pilota jokatzen zen. Pilota horrek ez du zerikusirik gaur egun ezagutzen dugunarekin. 17. mendean luzera jokatzen da, margonetan, ikusten duzuenan, eskularruz edo lasoa ikus dezakegu, lasoa pixka bat ezberdina, larruak motzago dauzkatelako oraindik ez dakate luzeak, atzeko partea, badakizue bi larru motak daudela gaur egun lasoan, hemen ikusten dugun bezala bakarrik, momentu hartan bakarrik motzak existitzen ziren. Kuadro hau 19. mendekoa da, baina nolabait irudikatzen du aurreko momentu bat, naiz eta oraindik 19. mendean pilota hau luzaera izatea
garrantzitsuena. Bueno, hemen ikusten duguna Hondarribiko harresian da eta Gustav Collinen margoa da. Momentu hartan, 19. mendean, hasieran, joku komunitarioa, osea, publikoa, plazara erakartzen duena luzerako jokua da. Bi ekipo elkarren aurrean, hemen ikusten duzuen moduan, leku berean da, baina hau da orain dela 8 bat urte, gutxi gora bera, eta norgehiagoka desberdina da. Batzuk, osea, taldeka jokatzen da, eta batzuk daude besteen aurrean. Helburua da alden eremua lortzea, tantua lortu arte. Hobeto esan da, 15 lortu arte ze. 15 naka jokatzen da tenisean bezala. 15, 30, 40 eta jokua. Luzerako jokuak Europa osoan jokatzen ziren, Erdi Aroan esan dugun moduan, baina toki gehienetan desagertu ziren. Bitxia da, estaturik gabeko nazioetan mantendu direla. Hau da, identitate etniko sendoa duten arren, estatu gisa eratzen ez diren tokietan. Adibidez, Euskal Herrian bezalako tokietan. Ilbrasale, Toskanan, badaukagu joku hau, Ilbrasale deitzen dana, pilota handi samar batekin jokatzen dana, ia baloi batekin, gure pasaka, ez dakit ezagutzen duzuen pasakaren pilota, baina nahiko potoloa da, eta, bueno, pasakaren antzekoa da. Baina, luzea era jokatzen da, eta hemen ikus dezakegu nola jokatzen den, mendearen hasieran, mende honen hasieran, honen ez, aurrekoen, 20. mendean, eta hau da Mazeratako esferisterio. Inguru horretako pilotalekuen izena esferisterioa da, eta gaur egun Mazeratakoa antzoki ezagun bada. Hori Italian, baina Frisian, Herbeheretan, handball, ere bai, existitzen da, arauak ia berdinak dira, luzerako jokoa ulertzen duenak ia ez da erreza ulertzea, ze sistema, lerro sistema konplexu bat daukatzean, baina behin ulertuta edo zein joku, osea, bai Toskanakoa, bai Frisiakoa uler dezake. Guztiak joko beretik datoz. Hau, Goiaren El juego de pelota pala, margolana da, 18. mende amaierakoa. Asturiasko printzipen logelan zegoen, margo hau, une horretan Carlos Laugarrena eta Maria Luisa Borboi Parmakoa ziren, Asturiasko printzeak, eta adierazten du palarekin ere jokatzen zela, luzaera, gauza arraroa da, luzera. Gaur egun palarekin ez da jokatzen. Guante eta bote luzea eskuarekin, eta beste batzuk bai. Baina palarekin oso arraroa da, eta hemen ikusten dugu ere jokatzen zala. Eta Espainian ere joko ezaguna zala. Gaur egun Espainiako beste eskualde batzuetan, Europa osoan jokatzen zirenekin lotzen diren pilota jokuak mantentzen dira. Hau, adibidez, esku pilota da Kanariarra, Tenerifen jokatzen dena. Noski Valentziarra, segurazki ezagutzen duzuena, eta Valentzian jargez jokatzen da, luzera baita ere, hemen kaletan, baina trinkete modalitate ezberdinetara ere jokatzen da. Hau, adibidez, oso trinkete modernoa da, kristalengatik, baina hemen luzera ere jokatzen ari dira, baina badaude ere beste trinkete batzuk paretaren kontra jokatzeko. Bueno, Baionan ere badukagu kristalesko trinkete bat, eta ikusteko. Bueno, ezagutzen diren trinketerik zaharrenak Pariskoak dira. Joko hori egun tenis erreal gisa ezagutzen da, eta sale asko ditu Britainia handian. Hau, Londoneko Hampton Court da, izen bereko palazean dagoena.
Orduan ikusten duzue, Europa osoan zehar eta Europa osoan jokatzen dela horrelako jokuak. Hain zuzen ere, trinkete batean, Versailleseko Jeu de Paume egin zuen Frantziako 3. estatuak pilota jokoaren zina. Frantziako iraultzari hasiera eman ziona. Hemen, Jacques-Louis David, ez da oso ikusten, baina kuadro ezaguna, Europa eta mundua erabat aldatu zituen egun hori irudikatzen duena. Pilotalekuak, estadioak eta jendetza biltzen duten beste toki batzuen moduan espazio politikoak dira, agorak dira, polisaren, hiriaren toki nagusiak. Biltzen duten pertsona kopuru handiaren ondorioz, toki horiek aldaketa nabarmenak eragin ditzakete, garaiak markatu ditzakete. 20. mendean, Euskal Herrian pilotalekuak herrigunearen parte bihurtu ziren. Eliza eta udaletxearekin batera. Partida bat jokatzen zen aldiro herri osoa biltzen zuten. Hau, Elgoibar da, 38ko festetan. Urtez berdinetan, baina enkuadre berdinarekin, atera ziren hainbat argazkia daude, guztiak Elizaren toki berdinetik aterata, segun eta ze urtean ere bandera aldatzen da, hemen ikusten dugun bandera Espainiakoa da, ze justo gara gudamaieran da, baina 34. urtean errepublikarra. Zuri beltze denez koloreak ez dira ikusten, baina ez dira bereizten, baina argi dago ezberdinak direla. Argazkilaria Indalecio Janguren da, agian ezagutzen duzue, Txikito Deibarren iloba, eta beraren gatik deitzen zen Indalecio, bat Indalecio Sarrasketa, Txikito Deibar, eta bera Indalecio Janguren. Hau, beste argazki bat, beraren argazki bat, Arrisko pilotaleku bat, zein da? Norbaitek esan du, no? Agintiagatik. Jendea erakartzeko duen gaitasunagatik eta segurenik asfaltatu, arristatu zegoelako, frontoia esan azken finean, ekitaldi komunitarioaren estenatoki nagusia. Eta ez bakarrik pilotarena, baizik eta Baskari herrikoiena, dantzatzena, mitin politikoena, kontzertuena, festena eta beste dozein talde adierazpenena. Hemen kuadrilla Baskari tipikoa, dantzan, Leitzako pilotalekuan, pilota leku ireki ederronetan, eta beste dozein lehiaketa edo indarra eta trebetasuna neurtzeko lehia. Adibidez, aizkolariak, harri jasotzaileak. Pilotalekuak jarduera modernoagoak ere hartzen ditu, zumba esate baterako edo futbitoa. Herriak dantzatu, jan eta jolasten du toki horietan, plazak dira, Euskaldunen kirol nazionala bihurtzen den pilotaren kirolarekin lotura sendoa duen plaza bat. Baina nola bihurtzen da pilota Euskaldunen kirol nazionala? Errotutako tradizioa bazegoen noski, 19. mendearen hasieran, Humboldtek baskongadoen festa nagusia dela dio, eta pentsatzen dugu batez ere artxiboetan topatu diren auziengatik aurreko mendeetan pilotak herritarren interesa eskuratu zuela pizkanaka, herritarrak toki batetik bestera mugiaraziz partidetara joateko. Kontuan hartu beharra dago, garai horretan komunikatzeko bide bakarra ahotik belarrira zan. Eta gehien bat, herriak aurrez ipintzen zituzten gertakariak ziren. Hori guztia, 19. mendean aldatuko da, pilotarien izenak ezagutzen hasten direnean, bertso paperak eginkizun garrantzitsua dute gertakarienaren transmisioan. Eta garai hartako komunikabidea ziren eta pilotarien balentrien berri
ematen zuten bertso paperek. Jendeak ikusi nahi zituen pilotariak momentu hartan. Horregatik, 19. mendean pilotaren edatzearen mendea bihurtu zen. Baina oraindik beste urrats bat geratzen da pilota euskaldun bihurtzeko. Noiz eta nola gertatu zen hori? Zergatik ezagutzen dugu pilota euskal pilota moduan? 19. mendearen amaieran gertatu zen hori. Bi eragile egon ziren horretarako. Batetik jokoa erabat aldatu zen. Eta bestetik, pixka bat aurrerago, joko berriaren industrializazioari esker pilota kanpora zabaldu zen. 19. mendearen erdialdean jokatzeko modu berri bat sortzen da. Paretaren kontrako jokua, pleka deitzen dela, ble, joa ble, ezagutzen dana. Seguranik partiden aurretik berotzeko modu arrunt bat zen. Paretaren kontra pelotarekin aritzea, baina pilotarien artean erronkak eta apustuak pizten hasi zen. Arrisko lurra zuten tokietan eta pilotak ekoizteko kautxoa erabiltzen hasi eta gero gertatu zen ezinbestean. Pumpa beharrezkoa baita horretarako paretaren kontra jokatzeko, eta luzean ez. Luzean pilota lurretik pirikika egin dezaketa. Ez da beharrezkoa ere pumpa egotea, botea egotea jokatzeko luzaera. Joku berriak puristen argudioa eragin zuen, haien artean osasungarria ez zela baieztatzen zuten medikuena, baina pilotarien eta publikoaren karraren bidez luzerako jokoaren gainetik gailendu zen pleka. Ondorioz, 20. mendean luzerako jokoak indar handia galdu zuen eta herri jakin batzuetan baizik esen mantendu, adibidez Bastan eta Malerreka ibarretan, iparraldeko herri batzuetan errebotea, Zubieta, Bilabonan. Jokoa erabat eraldatu zan, aurreko norgehiagoka izatetik paretaren kontra, sorbaldaren aurka jokatzera igaro zen. Baina horrez gain, 19. mendearen amaieran, pilotak benetako masen kirol bihurtzeko behar zuen bulkada jaso zuen. Espainiako aristokraziak pilota gustoko zuen. Donostian igarotzen ditu udak eta sarri joaten da pilotalekura. Garai hartan, apustuak egitea debekatuta zegoen, kirol ekitaldietan izan ezik. Orduan hau oso garrantzitsua da. Eta Euskal Herriak bata tradizio handia zuen lehiaket eta apustuetan. Eta orduan hemen egin zan Euskal enpresa buru batzuk pilota industrialak sortuko zituzten. Eta hasi ziren eraikitzen. Lehenengoa Donostiako Jaialai, hemen ikusten duguna. Izena Pio Barojaren aitak, Serafin Barojak asmatu zuen, bera mehatze ingeniaria zan, baina jakin min sortzaile nabarmena zuen oso, eleberriak, kulturari buruzko artikuluak eta egunkari kronikak idazten zituen berak. Eta bera izan zan pilotaleku berriari Jaialai izena jarri ziona. Oraindik ezen zestapunta jokatzen, aurrerago asmatuko zan, argazkian ikusten duguna, erremontea da, batez ere badakigu gorputzaren jarreragatik, ez du hartuko puntakin, baizik eta eskumuturran hartuko du pilota, orduan ikusten dugu, ez dakit argi ikusten dan, baina ikusten da hemen sartuko dala pilota. Bueno, kontua da pilotalekuaren antolaketa berri honekin arrakasta itxela izango duela pilota. Leku itxia, ezkerreko pareta atze oial modura eta sarrera kobratzeko aukera ematen zuena. Maila ezberdinekin, palkoak, kantxako eserlekuak,
industrializazio honi esker pilota euskaldun gisa identifikatzen hasi izan, euskaldunen enblema nazionala bihurtuz. Donostiako jaialai 1887koa da, eta mendea amaitu aurretik Espainiako hiriburu iaia guztietan pilotalekuak egongo dira. Baita atzerriko batzuetan ere, adibidez Buenos Airesen, Montevideon edo Labanan. Hau Bartzelonako pilotalekua da, 1883an egindakoa, oraindik irekia, gero estaliko dute, baina fijatu armailetan, fijatzen bazarete armailetan, hemen ere barrutik ikusi dezakegu, hau da berdina baina barrutik. Handitzen ari zan burgesiak pilotalekuak aizaldi eta elkarretaratze toki gisa hartu zuten, elkartzeko toki berez antxoki bat bezala edo bihurtu zen frontoia. Madrilen 10 baino gehiago eraiki ziren, honek oraindik zutik jarraitzen du, beti jai, eta berriki birmoldatu dute. Goitik erremonte xistera forma duela ikus dezakegu, eta gaur egun dagoen modua, orain barrutik horrela dago. Pilotaleko industrialek ozeanok zeharkatu zituen eta Amerikan ere finkatu ziren. Hau da Palacio de los Ritos, Labanan, eta da 1889koa. Asian ere, pixka bat berandu, 30. hamarkadan, hau da Forum, Tianjinko Italian Forum, da 1929koa. Italian hainbat pilotaleku zeuden momentu honetan, eta enpresa buruetako batek Txinara esportatu zuen. Baina pilotari guztiak euskaldunak ziren. Pilotaleku honetako figura handietako bat, Jose Maria Iriondo Urkidi, markinarra izan zen, eta bertan jokatu zuen 4 urte, El Cairo, Venezuela eta Miamitik pasatu ondoren. Ikusteko ze lekuetan, zeuden frontoiak, El Cairo, Venezuelan eta Miami. Dagoeneko zesta puntan jokatzen zuten, argazkian ikusi alden bezala, zesta puntaren itxura dauka. Hau da barrualdea da, hemen eskerreko paretak pilotalekuaren itxuran eragin zuen iraultza argi eta garbi ikusten da, eskerreko paretak pilotaleku antxoki bihurtzen zuen, 10. mendearen amaieran, 19. mendearen amaieran eta 10. mendearen erdialdera ikuskizunak izango duen bumerako prest. 10.000 pertsona sartzen ziren pilotaleku horretan, eta beteta zegoen inbazio japoniarrak programazioak bertan bera utzi zituen arte. Urte batzuk geroago, Japoniak Manilako pilotalekua ere suntzitu zuen, bombardatu zuten, gero Amerikarren klub bihurtu zen, Amerikarrek lagundu zieten Filipinarrei Japoniarren kontra borrokatzeko, eta gero frontoia bihurtu zen bere klub soziala edo. Bombardatuak izan ziren beste pilotaleku ospatsu batzuk ezagutzen ditugu ere, Gernikakoa adibidez, hemen Markinakoaren arkitekto berberak egin zuena, Kastor Uriartek, patzik hitz egingo du horretaz segurazki, hemen daukagu Markinako frontoia, hemen bertan daukaguna. Dakizuenez, estatu batuetan izan da lurralde ezin hobea jaialai negozioa aurrera eramateko, eta 100 euskaldunentzako bizimudo gisa garatzeko. Jaialai Floridako estatuaren intsignia kultural gisa ere bihurtu zen,
Bertan gaur egun oraindik onelako kartelak ikus ditzakegu autobidean, pilotaleku bat hurbil dagoela jakinarazten dutenak. Floridan, jai alai finkatzen hasiko da Bigarren Mundu Gerraren ondoren, baina Estatu Batuetan pilotalekuak askoz lehenagotik egon bazeuden. Ezagutzen diren lehenengo pilotalekuak Amerikako mendebaldeko euskal hotelekin batera eraiki ziren, eta han biltzen ziren euskaldunak gustatzen zaien ekitaldeak egitera edo gutxienez atxikitze identitario ziurtatzen zuten jarduerak praktikatzeko, euskeraz mintzatzen, ongi pilota eta airoski dantzatzen. Orduan biltzen ziren horretarako batez ere. Bueno, 1897ko martxoaren 25ean egunkari batek Estatu Batuetara xistera, gero sexta punta izango dena, profesionalaren iritziera buruzko lehenengo zurrumurruak zabalduko ditu. El Paso Daily Herald bere kirola eta denbora pasakia atal osoa eskaini zion azaltzeko Mexiko hirian bolada dagoen joku hori azaltzeko. Jokuaren jarrerarik ohikoenak irudikatzen ditu, ikusten duzuen moduan, azaltzen ditu, eta artikuloa azaltzen du Mexiko 3 pilotalekuak badaudela, 3 partiduak daude egunero, eta nagusiki klase altuak joaten direla pilotalekura. Sarrerak $1 bat balio baitu eta apustuak gurutzatzen direla $10,000 inguru iritsi daitekalako. Beraz ikusten dugu momentu hartan aldatzen den mendean, justo momentu horretan Mexikotik Estatu Batuetara iristen dela, eta hortik naiz eta apustuen araudiak oso desberdinak izan Mexikon eta Estatu Batuetan, Mexiko momentu horretan posiblea zan apustuak egitea eta Estatu Batuetan ez, beraz kostatu zitzaion zesta edo pilotari sartzea Estatu Batuetan, sartzea ez, baina egotea edo mantentzea. Legeak aldatu behar izan zituzten jartzeko. Saiakera batzuk egon ziren, pixka bat azkarrago joango naiz, ez dut hau guztia salduko, bestela gehiegi izango da. Baina, egon ziren San Franciscon, baita Nueva Yorken ere proiektuak frontoi berriak sortzeko, baina momentu horretan, esan dudan bezala, apostuak ez ziren egiten. Ziren legalak izaten. Orduan, hemen daukagu Joko Olimpiko modernuen San Luis, Louisianan egin ziren Olympic Games horretan ere frontoi bat zegoen. Oraindik ez dakigu zer egin zan frontoi horrekin, baina frontoi bat zegoenan lehenengo frontoian ibili zana egon zala pare bat urte, 3 urte, eta ez dakigu hor zerbait jokatu zan momentu horretan ikertu barik dago. Hau da, berri argiak eta argazki ugari dauden lehenengo pilotalekua, Jaialeiko, Jaialei, ez da Jaialai, ez Jaialea, Jaialea da indiarre izena bat, antzekoa dela, kuriositatea. Bizkaine frontoia, Miamin. 1924an eraiki zen eta 1926an hurakan batek suntsitu egin zuen.
Hau pilotarien lehenengo kuadroa da, jaialai oso ezaguna egin zan Floridan, eta estatu horretan benetako altxor arkitektonikoak eraiki ziren 50 hamarkadan. Hau Dania jaialai da, eta hau Daytona Beach. 20. mendean pilota lanbide bilakatu zen, eta ez mutilena soilik, beste frontoiei buruz hitz egiteko ere, emakumeek ere pilotan era profesionalean jokatzen zuten. 1917an errekatalari edo erraketisten lehenengo pilotalekua inauguratu zen Madrilen, Cerecedos frontoia. Hamarkada bat geroago Madrilgo pilotalekua bihurtu zana. Madrilgo frontoia benetako zentro sozial bat zan, jatetxeak, aretoak eta ileapandegia zituen. Hementxe dakazu inaugurazioaren albiste bat, iaia egunkari guztietan agertu zana, oso berri garrantzitsu bat izan zan momentu hartan. Ikus ditzakezue pilotalekua orgoian, ederra zala, sustatzaileak, aretoa, sukaldea eta garaiko jokalari ezagunaren argazki bana. Laboltze deitzen zioten neska honi, kantzan zuen izaera iraultzaileagatik. Osea, bera, laboltzebike bezala ezagutzen zan. Eta laboltzek batez bestelako soldata, baino 5 aldiz gehiago irabazten zuen. Ideia bat izan dezazuen, garai hartan, 1929an, emakume honek 2000 peseta irabazi zuten. Frankok, 36an, altxamendu baino lehenago, estatu nagusiaren buruzagi gisa irabazten zuena baino gehiago. Frankoren soldata ezen 1500 pesetara iristen. 7 urte geroago. Orduan pentsatu, benetazko profesionala, emakume jokalari profesionala zan. Eta Madrilgo frontoia diru pilo bat mugitzen zan. Erraketisten fenomeno nolakoa izan zen uler dezazuen, kontuan hartu kirol horrek pilotalekuak izan zituela Espainiako ia hiri guztietan. Baina baita Mexikoan ere eta epe motz batez Brasilen, Venezuelan eta Kuban. Horrez gain, 1958an, erbesteratutako Eusko Jaurlaritzaren egunkariak, Eusko Deiak, deitzen zana, erreportaje bat argitaratu zuen euskal pilotari buruz, eta baieztatu zuen mundu osoan euskal pilotan era profesionala jokatzen zuten 1600 profesionalak zeuden. Eta hoietatek erdia, baino pixka bat gehiago emakumeak zirela, erraketistak. Hala ere, euskal familia ugari mantendu zituzten arren, emakume horiek ez ziren pilotaren kontakizun identitarioaren parte izan. Ahaztuak izan ziren. Hemen ikusi dute badaukazule oraimanaren ahaztuak, hauek bai ziren ahaztuak. Pilotaren historiatik desagertu ziren, orain azaltzeko astirik ez dudan hainbat arraizorengatik, baina besterik gabe esango dut ez zutela ongi ahokatzen pilotaz eta herria zabaldu naizen kontakizunean. Memoria soziala oso motza da, izugarri motza. Esango nuke individuala baino motzagoa dela ia. Eta historiak orainaldian elkarri kontatu nahi diogunaren mende egon ohi da. Frontoietara itzuliz, nire lagun bati gertatutako pasadizo bat kontatuko dizuet. Herri bateko arkitektoa da bera, eta orain dela 8 bat urte, herriko pilotaleku ireki bat amaitzen ari ziren, herri hontan, eta berak granate ilunez margotu nahi zuela esan zuen, eta jendea gainera bota zitzaion. Nola margotuko duzu pilotalekua granatez? Esaten zioten. Pilotalekua beti berdea izan da, esaten zuten. Zuek dakizuen moduan,
pelota berdea da 1900 eta 84tik aurrera. Justo Asegarzek estudio bat egin zuen, aber nola ikusten, ikusteko pilota ze kolorea zan aproposena. Eta batzuen artean erabaki zuten berdea zan hoberena pilota ondo ikusteko telebistan. Claro, jendeak ikusten zuen telebistan berde frontoia, orduan hasi ziren frontoiak berde pintatzen, margotzen, baita ere herrietan, naiz eta partidoak ez eman telebistan inoiz. Baina eta guzti zeren nola frontoia telebistan ikusten zan berdez, margoztu egin behar zan. Memoria soziala oso motza da, hori esan nahi nuen historia honekin. Ez dauka 20 urte berde, baina jendeak pentsatzen du frontoia berdea dela. Eta memoria soziala oso motza denez, horretarako existitzen dira monumentoak. Herri baten memoria mantendu eta baita ere eraikitzeko. Frontoiek Euskaldunen historia parte garrantzitsu bat kontatzen dute. Iparraldean badakite pilotalekuak bere geografiaren elementua bereziak direla, eta horregatik monumento gisa zaindu eta babesten dituzte. Hemen hegoaldean oraindik ez daukagu horrelako kontzientziarik. Pilotalekua beste kirol azpiegitura bat bezala tratatzen dugu, eta ez dugu begirunerik ondasun gisa. Frontoi txiki hau Donostiako Amara auzoan zegoena pasaden urtean bota zuten. Nik hemen kontatu dizuedan historiaren zati bat kontatzen dute frontoiek. Beraz, amaitzeko Euskal Herriko frontoien omenaldi moduan, nik erabaki dut kontatzea kanpoko frontoiak ere pentsatzen dudalako Euskaldunak direlako baita ere, ez du zalantzan jarriko erromatarren monumentoak erromatarrak direla, eta nik horregatik pentsatu dut ez bakarrik Euskal Herrian kokatzen diren baizik eta kanpoan ere, azken finean Euskaldunek egin dutelako, edo egin zutelako. Eta, bueno, amaitzeko omenaldi moduan, Jorgen Lez zinemagile daniarrarekin batera zuzendu nuen pilota bigarren pelikula sekuentxearen bat jarriko dizuet. Horretarako behar dut.
Olatzekin dago ikuspuntu orokor bat emonda hau, eta niko pixka bat ingo dut markineko frontoiei buruz berbengo dut, ezta? Eta ez dut ingo, kirolaren ikuspuntu tipe bai, baina ingo dut, bebai, markinarrontzat zer suposatu dauen frontoi. Markine zehozelan definitzu bihar bat genduke, era askotara ingink, ezta? Baina asko labur bildute, eta modu oso simple baten, ezta? Zer esango neukenik markinei buruz? Esango neuke, dala herri euskaldun bat, herri abertzalie dala iruditzen jate, oitxuren maitalie, gizarte bizitza aberatza duken, hau da, hemen elkarte asko eta talde asko du, eta iruditzen jate gizarte bizitza aberatza dukena, eta gainera, hemen markinar semeindar sentitzen gazta. Neko topikuetan oinarritxuteko definizio bat da, baina, azteko balixo leike. Dana dela markinesta herri estatiko bat. Egunero aldatzen dauen herri bat da eta bizirik dauen, ezta? Eta alde batetik, ikusten dugu, ekonomixaren ikuspuntutik asko aldatu den herri bat da, ezta? 40. hamarkadatik, 80. hamarkadarra, hor, markine, nekazaritzan oinarritxuteko ekonomixa batetik, industrian oinarritxuteko ekonomixa batera pasau zen, eta apurka-apurke gaur egun hemen zerbitzuek dire garrantzitsuena. Ikuspuntu erligioso tipe, itzelesko aldaketi emonda markinen, ezta? Republika garaixen, isixen 80 abade eta fraile eta monja eta huesan markinen bizizeten. Eta gaur egun, 10 bat bizidie eta gainera gure itxura erligiosuepe aldatu indie. Ikuspuntu politikotik esan dut herri abertzalie dala markine, baina kolore desberdinetako alkatiek eukidoguz azkenengo urtietan. Markine ez da herri homogeneue. Komunitate autonomoen, hau da, hemen Bizkaixen, Araban eta Gipuzkoan, etorkinen euneko 7 da. Markinen euneko 14 da. Azkenengo urtietan etorkin pilo bat etorri jakuz da. Gure herrixe aldatu inda. Eta, markinar sentimentue, gure identitatie sendo dauela esango neuke, eta nik bai pentsatzen dute, markinar sentimentue sendo dau, baina ezin dugu astu egunero aldatzen dauen herri bat dala. Eta etorkizunien gainera asko aldatuko den herri bat dala iruditzen jaten niri. Eta iruditzen jate gure identitatian parte garrantzitsu bat frontoie dela, ezta? Eta gaur, horretaz berba ingo dut. Zuek fijauz eitxez, ezta? Guk frontoie ikusten bagu hortik kanpotik, kanpotik fijeta masarie, ez dago emoten hain eraikina hundixe izango danik. Hau da, kanpotik begitxute ikusten da etxea hundi bat, baina benetan frontoie emozionatu eta impresionatzen du barrure sartzen zarien. Hau da, nik askotan pentsagoten egun ez dago, itzalixe prestatzen eguna zen denboran, pentsatzen gaur egun be frontora sartzen azen bakotxen, eta gainera kantxera sartzen azen bakotxen, impresionatu eta emozionatu egiten dagoen erekin bat. Zeraitxik, erekin itzela dalako. 50 metro luze, 11 metroko zabalerie, 11 altueri beste horren beste 11 metro orduen, bada espazio hundi bat, ez da? Eta hain espazio hundi xera, eta nik uste dut lehar tiba jo zuen, ez dagoela horrelako espaziorik, uste dut 900 pertsona edo kabitzen dizela jarretxe, eta beste hirurun bat edo, oso espazio hundi xera, hain espazio hundixe izen da, markinaro, gauza askotarako erabili dugu frontoien. Erabili dugu pelotarako, bai, zestaz, eta bai, azkenen urtieta baita eskuzben erabili dugu, eskoz erabiltzeko. Pelota partiduek ikusteko oso azpiegitura oso nada, esan dute, 900 pertsona jarretxe iruren tente, pelota partiduek ikusteko oso leku egokixe da. Gainera, eskola bat egon da hor. Zestapuntako eskoli urte askotan, eta gaur egun zestapuntako eskoli eta baitxe eskupelotako eskoli, ezta? Kirolai, eta batez bez, zestapunti lotutako azpiegitura garrantzitsua izen da, ezta? Ondare material garrantzitsua izen da frontoie. Baina espazio fisiko handi horretan gauza geixo bebai gertatu die, gauza geixo. Eta funtzio geixo beuki ditu frontoiek. Alde batetik, gure markineko frontoiek funtzio kultural bat beuki du. Zenbat ekitalditan egon gazen hor, ezta? Antzerkixek, bertzuek, paiasuek, dantza, kontzertuek, mileratako ekitaldixek da, funtzio kultural bat beuki du. Funtzio soziopolitiko bat beuki du, ezta? Funtzio soziopolitiko bat, hainbat
aldarrikapen aldeko ekimenak egin die frontoien. Bere garaixen, ikastolian alde edo San Roque egoitzia buruz, edo baita ekimen politikuek, ezta? Eta gero, ez dugu aztu bebai, hauteskundietan boskatzeko gune bihurtzen dara bebai, ezta? Horrek bai, funtzio soziopolitiko bat aukideu frontoiek. Gero, funtzio soziala bebai aukideu. Funtzio soziala esan egot, elkartzeko, jenti elkartzeko bebalixo izen dut frontoiek, ze alde batetik, Karmenetan eta jai handi isetan, pelota partiduetan jente asko elkartzen izen da hor, ezta? Baina ez bakarrik pelota partiduek ikusteko. Hor, frontoian inguruen, emozioen komunitate bat bebai sortzen da. Nik askotan pentsatzen, ezta? Frontoien buruz da, beti ezautu dut nik txikitzetik, frontoien aurrien, antxineko pelotarixek edo pelotarixek dizenak bebai, hor kontuek esaten, ez da, kontuek esaten pelotian, ez dakit, pelotian edo kontuek esaten askotan elkartu da jenti, eta hor, komunitate emozional bat egon da betidanik. Komunitate emozionala esatoten da, emozioi partekatzen dituen jenti, ez da, eta tertulia horretan eta peloti eta batez zestapuntia, ni beti imaginatzen dut, ez da, zertaz berbetan egongo diz, da, hor jenti, asko seguruz zestia iguruz berbetan egongo dizela, ez da. Orduan, ukideo bebai horako funtzio emozional bat, ez da, frontoian ingurun funtzio emozional, kohesinio soziala albidetu dauna. Funtzio simbolikue bebai badauke gaur egun frontoiek. Gaur egun frontora sartzen bagara, hainbeste gauza, ikusten dugu trofeuek, argazkisek, erdotza menorren aldeko oroitarrixek, ikurrine, pilo bat simbolo, markinarrok identifikatzen gara zen simbolo pilo bat dauz frontoi barruen. Frontoiek, markineko frontoiek, funtzio ekonomiko bat bebai eukideu. Askotan izpatu, eta olatzeke askotan esan dau, zelako munduen zier zenbat pelotari ibili dizen, eta munduen zier ibili dizen pelotarixek, diru asko ekarri daue markinarra, eta ez hori bakarrik. Frontoien antolatu dizen ekitaldi kultural edo soziopolitiko danak, eragin asko ekideuen markineko taberna eta dendetan, ez da, frontoia izan da funtzio kultural bat eukideu, eta jentie etortzen zanien frontora, gero tabernak eta dendak eta ekonomikoki hortik asko jasotzen eben, ez da. Labur bildute zer esan gehinke, frontoiek, pelotian unibertsitatiek, aberastasun kultural, politiko, ekonomiko eta soziala ekarri dotze markina izan. Herri modure antolatzeko, elkartzeko eta azteko aukerien ondutze. Frontoiek guretzako hiru horma die, baina hiru horma horren artien espazio magiko bat sortzen da. Eta bihurtu de herrigintzarako espazio bat izen da askotan markina arruntzat. Pelota jokatzeko espazio bat izen da, zestapunta jokatzeko espazio bat izen da, eskupelotan bebai jokatu da, azkenen gurtietan eskupelotie bebai sartu da frontoien, baina batez be, eta izen da herrigintzarako espazio bat. Eta horretaz gainera, kohesio soziala be albidetu dozku frontoiek. Ideologia desberdinetako jentie, maila sozioekonomiko desberdinetako jentie elkartu da, pelotan jokatzen, peloti ikusten, ekitaldi kulturaletan. Orduan, kohesio sozialien be lagundu dau frontoiek. Beraz, ondare material oso garrantzitsu izen da, eta funtzio asko bete izen ditu frontoiek makinek. Baina ondare materiala izetiaz aparte, frontoie ondare ez material garrantzitsu ebe izen da. Markineko frontoie tradizio kulturala beratz baten itxurrixi izen da. Eta tradizio kulturala edo ondare ez materiala esaten dutenien zer esan nahi dut. Alde batetik frontoien inguruen, hizkuntza, berbaitzeko moduek ezaera berezisek sortu di, ez da, ez dakit, mutxo, bolea, txurro, luze, eta pelotarizekin berbain de, ikusten hor, badagoela hizkuntza berezi bat, ez da, gauzapilo bat hizkuntza aldetik jaso dugu zen, ez da, frontoiei esker. Gero, frontoiei esker pelota jokatzeko eta batez bez zestapunta jokatzeko moduek sortu di, ez da, eta estetika berezisek, ez da, gorputzagaz pelotie botateko estetika batzuk eta sortu die. Gero, pelotan
eta zestapuntan eta gaur egun gaitxa eskupelotan erakusteko modu epe bai, eta honetaz asko pentsatzen dugu, hau da, markinen zestapuntaz erakusteko modue eta motrikol edo gerniken edo durangon egon dien moduek bardinek izen die edo desberdinek izen die, edo hemen egon da beste tradizio bat, beste era batera erakusteko, bueno, ez dakit erantzun, baina galdera moduren neure gundua egiten dutzen, ez da, oza, tradizio kultural bat jaso dugu eta ni ziurna markineko eskoliek eukiditxule bere zintasunek, ez da. Gero, frontoiei esker markinen artizauek behar duguz. Batez be, artizau pila bat eukiduguz zestak eitzen eta pelotak eitzen, ez da, horrek be, aberastasunen mundotze errixai. Gero, frontoian inguruen eta zestapuntian inguruen batez be, mito, ikono, anedgota, errito, abesti, ikur, simbolo, gauza pilo bat sortu di. Nik nire kuadrinean dukaz pelotarisek eta azten die berbetan Ameriketako anedgota inguruz. Zenbat anedgota, edo zenbat pasadizo, edo zenbat bidera entzun dugun, ez dakit ze pelotari, egon zala, ez dakit ze zineko artistia, gazda, markinen pilo bat argazki dauz, oso famatuek dien artistekin, edo oso famatuek dien pertsonekin argazkisek, ez da. Askotan penie moten duztezen, nik ikusten dut, nire edadeko gentiek, zenbat, zelako memoria historiko edoken da nire edadeko gentiek, eta hori galtzeko arrisku, ez da. Egixerak gaur egun, hemen Miguel Angel ikusten dut, eta lan asko indau, eta ero, zestapuntaren lagunek eta be, hor bide oso politxea zidegoen, memoria historiko ez galtzeko, baina askotan peni moten duzte esaten du, zelako memoria historiko dauen, zenbat anedgota, mito, simbolo, zenbat gauza, eta galtzeko arriskuen daukezenak, ez da. Eta hori, pentsau, nire edadeko gentiei buruz berbaitzena, oza, pentsau, 20. mendian hasierako gauzak, ez da zenbat galdu dugu zen. Gero, pelotian eta frontoian inguruen arauek, kode etikuek, balixuek, jokabidiek garatu die, ez da, oza, kantxan, umiei gaur egun berakusten jakue lehiatzen, ez da, alkarren kontra jokatzen erakusten jakue, baina ikusten dodan eta kontatzen doztienan eta jakitenan arabera balixo batzupe ikesten di, ez da, kirolaren eta pilotian bitxartez, umiei bai erakusten jakue alkarren kontra lehiatzen, baina alkarren lagun izeten bebe, ez da, behin kantxatik urten ezkero, gauzak lagun izaten jarraitzu bideuela. Gero, frontoiei esker, markinarrak mundu ezagutu dugu. Hemen, markinarrak askotan, aspaldi globalizatu ginen, ez da, ja, 19. mendian amaieran eta 20. mendian amaieran, markinar pilo bat ebizen frontoietan munduen zier, ez da, edo Txinan, edo Egipton, edo munduen zier pelotari pilo bat ebizen. Eta horrek be, markatu egitxu, eta gaur egun zenbat markinar dauzan, estatu batuetan bizizeten, ez da, eta markinatik kanpura bizizeten. Eta gero, azken batien, hor, lehen beha ipatu dut, baina, memoria historiko aberatz bat dau frontoian inguruen, ez da? Galtzeko arrisku eduken memoria historikoa. Frontoian inguruen, esan dut, ondare ez material garrantzitzu ez sortu da, eta ondare ez material hau dana da, berbaitzeko moduek, jokatzeko moduek, zestapuntan ikasteko eta erakusteko moduek, ikonuek, mituek, anegotak, hori dana, eta horrek markatu ingetxu. Markatu ditxu, markiniko pelotari asko, markinen zestazko pelotari asko ikuz, da horrek bai deus markaute goitxi bera. Baina pelotarixez gain, guk gano markinarrope erabatera edo bestera, markatu ingaitxu frontoiek. Frontoiek, zestapuntiek eta pelotiek ez da orokorrien markatu ingaitxu. Eta nire ustez benetan be, frontoi eta zestapunti eta batez ere, gure identitatien parte da, ez da. Gure identitatien partea eta nostik da gure identitatien parte, ez da, guk eta, hemen Miguel Angelek esango uste, okertzen manaz, baina, guk dakigunez, lehenengo frontoia 18. mendeko da. Lehenengo frontoia, segura, igual aurretik egongo zan, zehozer, baina dakigunen arabera, lehenengo frontoia egon zan, justo hor, antzoten jaure gixe eguentokixen, eta markineko arrezixaz batera, hor frontoi bat egon zan. Claro, markinarrek lotura hundixe eukidobe frontoiagaz. Maitxasuna hundixe eukidotzie frontoiai, eta 300 urtien, oda, 18. mendetik, eten barik erabili daue beti frontoie. Oda, esan dut, lehenengo frontoie 1720 da, dakigune ezagutzen dugun lehenengo frontoie. Egon zan,
hortxe behin, Anzotegi jauregi zegoen lekuen, eta hor arkupe inguru horretan egon zan. Hori 1700 baina, makinarrak ikusten hori oso frontoi txikixe zala. Frontoi haundixaue nahi bela, frontoi haundixaue nahi bela. Da horregaitxik 1787 amazortzigarren mendian amaieran erabakitzen duen frontoi haundixaue eitxe. Eta justu hemen inguruen eitzen dauen lehenengo frontoi hori. Ezien epoka errezak, markina aldatzen duen momento baten eitzen ditu. Epoka horretan, amazortzigarren mendien ilustrazioan ondorixek markine goitxi bera eraldatzen da. Eta prozesu horretan, eraldaketa prozesu horretan, frontoie behitzen da. Eta hemendik aurrera, fronto txiki handik azitxe. Gero, 1788 inauguretan da frontoi. Eta hortik azitxe, frontoi hori handitzen joango da. 1950 frontoie luzetu, hemen txebertan nuen, hemen inguruen nuen frontoie luzetu eta zabaldu itxen da. 1993 lorejokuek eta dizela barriro frontoie handitzu eta zabaldu itxen dago. Eta 1890 gaur egun dauken posizioia hartzen du. Lehen hau lan luzeketa guela, 1992 hartzen du beste posizio bat. 18. mendetik gitxienez, markinarrek harreman estue aukidaue frontoiaz. Maitxasun handixe aukidotzie frontoiai. Zeraitxik izaten dut hori, epoka txarrenetan beti markinarrak konpondu, zaindu, edo barristatu, edo hobetu daudelako frontoie. 1928 hogeigarren mendian hasieran, zestapuntiek indarra hartzen dau, eta markinarrak nahi dagoena da frontoioen bat, inguruko frontoiekin konpetitzeko edo lehiatzeko. Orduen, 1928 erabakitzen daue, aterpie edo itxe, edo teiatu itxen dutzie frontoiei, da lehen olatzepe erakutzi dago argazkixe, egun horretako da, eta nik hemen baipini dutzu eta argazki hori behar. Orduen, 1928 hori itxen dago. Markineko udalak ez zeuden diruik, 1928 horako obra handi bat eitzeko, baina elkarte anonimo bat eitzen dago eta aldan moduen nahi dago frontoi hon bat euki eta aterpia eitzen dutzie. 1926 frontoie erabilizan garaje modura. Lehen esan dut, frontoiek funtzio asko bete dituen, ez da, eraikin handixi izen da, eraskotako funtzio kulturala, soziala, eraskotako, baina gerra zibilien 7 hilabetez garaje bat izan zen, garaje modur ibilizan. Eta bombardaketen ondorioz oso kaltetut ere ditu zen. 1959 urtera arte ezin izan zen bertan pelotan jokatu. Baina 1959 gerrausteko egoera gatxaretan barriro ben frontoiek konpondu itxen daue markinarek. Barriro ben konpontzen daue eta apurka pelotiek, zestiek indarra hartzen doien einien, gero eta partido geixa hasten die. Eta batez behor indarra hartzen dau 1950 hartzen dau frontoiek indarra. Orduntxe hasten die ugaritzen profesionalen partiduek, zestapuntako profesionalen partiduek. Eta orduntxe hasten jako deitzen bebai pelotaren unibertsitatea. Ordura arte, zan udal pilotaleku esan. Eta 1950 zestapuntiek hartu dauen indarran ondorixoz, pelotian unibertsitatean izena hartzen dago. 1966, lehen olatzepa ipatu dago, Kastor Uriartek aterpe barri bat ipiniko dutzen. Barri noben markinarrak prest dauz diru bat gastatzeko eta frontoiek baldintza honenetan aukitzeko. Eta 1966 gaur egunera era batera edo bestera beti egon da frontoie edo konpontzen, edo pintxatzen, edo barristatzen, edo, horregaitxik ez da, behitxu, 18. mendetik, horregoen fronto horretatik beti markinarrak ardura hundixe eukidoe, frontoie egoki bat eukitzeko, ez da, kondizio honetan eukitzeko. Frontoie espazio antropologiko bat da, espazio simboliko bat da. Herritarrak elkartzeko balixo dau, eta euskal kulturarekin, pelotarekin, eta gure identitatearekin bat eitzen dugun toki bat da, ez da. Eta lehen esan dut bebai, da ondare
ondare material bat da, patrimonio material bat, baina baita ondare ez material bat. Eta gainera komunitate emozional bat da. Komunitate emozional bat da, ez bakarrik hor frontoian aurrin tertulian elkartzen dizen pelotari hoxe, markinarrope erabatera edo bestera, badaukagu emozio bat frontoiarekiko eta modu baten komunitate emozional horren parte bihurtzera. Bale, dana oin arte oso ondo aipatu dut, ez da? Eta egiz esan, gure identitatien parte da, frontoiek gauza asko emondotze markinari, identitatie emondotze, dirue emondozko gauza pilo bat eukidoguz frontoia eske, baina frontoiek bebadoke bere parte ilun, ez da? Eta horrei buruz berbain bide. Noz aukiban zestapuntak bere urrezko momentu. Nik irakurri duten arabera, eta mesedez, Miguel Ángel, okerba nabil ezaidezu, baina urrezko garixe esaten danez, 70. hamarkadie izen zan gitxi gora bera. Toki hainbeste tokitxetan irakurri, 1975 Miamiko jaialai frontoien, gabonetako, ontxe fetxaten, 15.500 pertsona egon zile, zestaksko partiduek ikusten. Eta epoka hori izen zan, esan dinke urrezko garai bat, eta pilota, markinar pilo bat eusen munduko frontoietan jokatzen. Claro, hau munduen eta, Carmen Jaixetan eta Jai Berezixetan eta Satofemi Aguni eta horrako Jai Berezixetan, frontoie bete-bete egoten zan eta oso inderra hundixeoken frontoie. Nana da, urrezko garai hau, modu baten gainbera izan 80. hamarkadan. Askotan aipatzen da, Estatu Batuetan hasi izan grebie, huelgie, 1988, horrek eragina hundixo ekibar, baina faktore gehiago gai egon ziren, ezta? Hemen besku pelotiek indarra hundixia hartu eban, Estatu Batuetan bertan grebiek eukiban eragine, baina jente asko esaten dugu, Estatu Batuetan pixka bat, bertako itxurak aldatu inzien, entretenitzeko beste modu batzuk agertu ziren, eta modu baten pelotiek indarra galduan, bai Estatu Batuetan, eta Estatu Batuetan esan dugu bertan enuelako indar gehixen egula, baina berton indarra galduan, ezta? Eta hau itzaldixe prestetan nengule, nore gure hilotzen alde, ezta? 80. hamarkadan hor, gainbera bat azten, ezta? 70. hamarkadan aukiban indarra aukitxe, gero grebian momentu edator, eta 80. hamarkadan hor, gainbera bat azten da, hau da, eta eitxe duten pregunti da, azkenengo 30 urtietan markinek frontoiaz aukiban harreman hori pixka bat ahultu inda, edo frontoiek erakargarritasunek galdu indau. Ez dakit, eta gero nego zuen komentari zuek guztora entzuko dituz, baina niko goratzen az nire umetan, 70. hamarkadan, nire edadeko umiek, nire lagunek, nire eskolak umiek, kuten ziren etxera baskaltzera, haringaringe, eta etortzen ziren eguerdixetan, eskola joan horretik jokatzen frontoiain bete eta oso gatxazan ensaioek eta itxi, ez dakite akiz ikusten dutan, baina niko goratzen azuek etorte zinen eskolara, eguerdiko ordu bitxan ez da, izardi baten, ez da, eta niko goratzen joarek umiek, baskaldu harinarin, da baskaldu orduko frontora, eta klaro, beste epoka bat zen, ume pilo bat eguen, ez da, makinen, eta gure generazioa behibunan ondori zuega, baina jente pilo bat eguen, eta frontoiek euken itzelesko erakargarritasune. Gainera bebai, eta pixka bat bajatu indala, ez da epoka hori, iruditzen jate. Zestiepe galdu indau igual erakargarritasune gaur egun beste kirol aukera geixe aldoz markinen gure umetan egon zana baino, baina frontoie berape, pixkat erakargarritasune, da ero, ikuspuntu kulturaletipe, ez da itxen lehen baino ekitaldi gitxio frontoien, egize da gaur egun azpiegitura kultural geixe dugu zela, ez da, daukogu wagon, daukogu beste gauza batzuk, baina ikuspuntu kulturaletipe igual frontoiek galdu dau erakargarritasune. Iruditzen jate, pixkat indarra galdu dagoela, ez da. Gero, bebai ipatuko nahiko nuke, esaten, ez da, frontoik asko egon duzku, baina frontoie bebai izen da batzuentzat frustrazio toki bat izen da. Zenik ezagututxuaz nire ingurumien mutilasko ilusio pilo bat ipini berak, ordu pilo bat sartu zitzu ezenak frontoien, bier pilo bat ebenak, baina sekulo ameriketara ezinek gure, eta frustrazio bat bizi izen dauenak, eta modu baten frontoie
batzuentzat igual izan da bebai, da igual ez dut nahi larri izagero, baina izan da bebai igual frustrazioarako toki bat, ezta? Gero, claro, frontoiek posturak egon die, eta hemen etxe askotan zor asko egin die, ezta? Eta jende askot arazoek lokitxo da frontoie diru galera garrantzitzu bizan, da lehen esan dut, bai, frontoiek diru asko ekarri dutzen markine, baina etxe batzuetan arazoek sortuko zituen, hau ikertu barik dago ondo, ez da, eta nahi pixkat hipotesi modure botetan, baina frontoien diru asko galdu dugu pertsona egon dire. Gero beste galdera bat, ez da, frontoie gizonen esparru izen da. Zeinen esparru izen da frontoien, ez da? Ikuspuntu kulturaletik, ez da, funtzio kultural bat aurki dugu frontoiek, eta funtzio kultural horretan horrein dien erromerixa, kultura ekiltaldi, bertso saio, perritxe eta porrotx, hor danetan handaretan gizona, baina zestakun die beste kirol batzuk, bai izan da gizonen esparrue. Gizonen esparru gaur egun hori aldatzen dut, eta badauz emakumiak eta neskak dauz zestaz jokatzen, ez da, baina emakumien esparrue ez dala izan, edo bintzat gehixen bat gizonen esparru izan da. Alan da be, emakumiek papel garrantzitzu eduki daue zestapuntiaz gotut, ez da, bai zestak eitzen, edo bai munduen ziar zestaz jokatzen dugu esan, euren gizonekin edo bikotiekin ibiltzen, ez da. Eta hori benetan ikertu, ondo ikertu barik dago, eta hor, benetan gauza interesgarri xedo, ez da. Gauza interesgarri xedo eta lehen izaten duten, ez da. Hor, arrisku edoko, memoria historiko garrantzitzu hori galtzeko. Pixka bat nabil aipatzen, ez da, frontei gauza asko munduzkuz, baina, bueno, bere parte baltza edo, bere parte hain rosa ez da nabe auki dago, ez da. Gero, bebai oso interesgarri zeidu itxukaten, markinarrontzat hain sustraitxute egon zan frontoie, eta frontoie lotute zestapuntiaz, niko goratzenaz, eskupelotakoek hasi zinien hor, eta honi txiko ez duzu pixkat exageratzen, baina eskupelotai hasi zinien hor jokatzen pelotari asko, zestapuntako pelotari asko hori ulertuen, afrenda edo, ez dakit, pixkat, templo sakratu bat bortxatzen ari zela, eta exageratzen dabil, baina entzun ditxun komentari xopide bat, ikusten kau, markinarron identitate horretan, batez bez zestapuntan, lehen izan dut komunitate emozional bat dala, komunitate emozionala da, ez bakarrik pelotari zentzat, batez be pelotari zentzat, hau da, zestapuntan ebili dizen jentiek, ez da bakarrik kirola, hor da, emozio pilo bat dauz, ez da emozio bat. Komunitate emozional bat da pelotari zentzat, baina baita markinarrontzat eba izta. Eta orduen, niko goratzenaz, ez dakit oindala zebat hasi zen eskupelotan jokatzen eta ensaietan, mar bat urte dolan izango die edolako, eta hor, egon zan modu baten, jente askorentzat, ez da, zesta puntako jente askorentzat hor, gaur egun harmonia moduko bat usteot bizi dela eta bisek konbibitzen dago, ez da, baina gogoratzena zelako komentarizuk eta orduan bai horren uzan txoke moduko bat, ez da. Eta, gero, irutze jate parte baltza, ez da, eta gero, beste galdera bat eitzen dutzen. Frontoiek berriztatu die, gaur egun asko da, aipatzen den kontzeptu asko da, innovazio, ez da, berriztatu, eta nire buruek galdetzen, ez da. Bai, egixe da, olatzek aipatu dugu koloriek eta aipatu zitsueza, kolorien ikerketie irena zegartzek, peloti hobetuen batez be komunikabidien bitxartez ikusteko peloti ezelan ikusiko zan hobeto eta igual kolore berdi, ez da, baina zenbat innobau da frontoietan, ez da, eta zenbat innobau da zestapuntan. Gonzalo Beaskoetxeak esaten egan esaldi bat, eta hau da, bebai, reflexiorako botatzen du, ez da, berak esate ban, 120 urtien gitxien evoluzioen dauen deportie dela zestapuntie. Esaldi xe horrentxin, ez da itxau egixe da, ez da, baina orduan galdera modure guk markinarrok, eta hau ez da markinarren arrazio bakarrik, ez da, baina guk maitxasun handixotu dugu, 18. mendetik frontoiek eukideguz markinen, eta frontoiek erabilioguz ez bakarrik erabili, gainera zaindu indoguz, diru bat, askotan ez geuk esan diruek erabilioguz, elkarte anonimoek sortu die, gauza, desberdin asko indie frontoien mejoratzeko, ez da, eta gaur egun frontoiek bagabiz innovatzen, bagabiz berriztatzen, bagabiz horrei buelta bat emoten datozen belaunaldi berrizei berriztatuteko eta innovatuteko fronto bat izteko, edo zelan be horre txitzen ditua zen kalderak dire, eta baina dut esan, frontoiek gure identitatien parte dela, ez da, eta hori da, pixkarak, nire itzaldi zier azpimarratu nahi zen duten
idea bat, ez da. Guk danok begisek itxiko bagenduke ez, eta esango genukizuek, ez da. Imagino bakotxak, markinari buruz ze imagen daukezuek buruan, ez da. Zein da markinari buruzko imaginario kolektiboa edo iruditegi kolektibo da. Begisek itxi eta edo markinen ingo bagenduke inkesta bat eta esango bagenduke, zuk markinari buruz pentsatzen dozunin zer etortzen jatzu burun, ez da. Eta seguru bakotxak eukiko ditu gure toki kutsunek. Baina egixe da, markinari buruz pentsatzen dugunean, edo behintzat nik pentsatzen dut, ikusten dugu hau, ez da, zelaixe, goiko portala, eta frontoi, ez da, inguru hau da, ez da, markinarrontzat toki neuralgikue, hau eta gure iruditegi kolektiboen, gure imaginario kolektiboen frontoie dau. Eta frontoie dau, hain zuzen be, gure identitatian parte dalako. Frontoian inguruen emozio asko dagoelako, barriro lehenko kontzeptua erabiltzen dut, ez da, hor, emozioen partekatzen ditu esan kolektibo bat dago. Eta etorkizune zer, ez da, eta ja amaitzera gani, ez da, etorkizune zer. Dau autore bat, frantses bat, Marra Auger, eta berak desberditzen ditu lekuak eta ez lekuak. Oda, lugares y no lugares. Berantzako lekuak edo lugares die harremanetarako balixo dauden tokixek eta identitatie ahalbidetzen eta identitatie daukien tokixek. Eta no lugares die harremanik ahalbidetzen ez dauzenak edo pasoko tokixek. Adibidez, aeropuerto bat, edo supermerkatu handi bat, edo hotel bat, horrek die ez lekuek die. Eta aldiz lekuek die, zelaixe eta frontoie, eta frontoie eta die lekuek hain zuzen be, albidetzen duzkoelako harremanak, albidetzen duzkoelako kulturie, albidetzen duzkoelako pelotie, kirola, emozioiek albidetzen duzkoelako, eta orduen, ez lekuen aurrien, lekuek uste dut babestu bide duzela, eta frontoie da leku bat eta zaindu bidana. Zentzu horretan, zer izan dira frontoi, ez da, nire burua zer izan biko litzateke frontoi etorkizunien, ez da, zalantza barik izan bidau pelota jokatzeko toki bat. Oin arte bezala, bebai izan bidau, kulturarako aldarrikapen soziopolitikuek, ekimen era askotako ekimenak hau da, ekosistema bat sortu bide hor, kirolerako eta baitxe kulturerako bebai, ez da? Kulturerako azpigitura garrantzitu bat izan da, eta hori izeten jarraitzu bidau etorkizunien bebai. Gainera, frontoi izen biko litzake balixo positibuek indartzeko tokila. Guk markine ze balixokin nahiko genduke lotzie. Osa, gure identitatian barruen, ze eratako balixokin nahiko genduke markine lotzie, ez da? Ba, nik uste, frontoie erabilik genkela, aukera berdintasune, ardurie, elkartasune, edo gizarte justizia eta bezalako balixo positibuek garatzeko gune modure. Kohesinio soziala bultzatzeko tokixe bebada frontoie izenda oin arte, eta hemendik aurrera be izango. Bitxo, markinen momentu honetan, lehen esan dutzuet, ez da, 14% da, etorkinen 100% da. Daukegun etorkinen 100% oso altu da. Bueno, kirolaren bitxartez eta frontoiaren bitxartez, einginke, oindara bitxe etorri izan, eta horren seme-alabak integratzeko modu bat. Ez da, hemen, etorkizunea begire, nik uste markina modure erronka garrantzitsu bateko, ez da? Zelan sortu etorkizuneko markina, bi eratako edo bi mailatako erritxarrak egon barik. 14% erritxar horrek integratzeko benetan eta gure erritxar bihurtzeko, frontoie izalike oso, beste gauz asko beba, ez da? Baina frontoie izalike, benetan be gure oso ona. Frontoie izalike, gure herri identitatie sendotzeko, gure nortasun propizue eraikitzeko guni, ez da. Orain, oin arte be izen da, eta etorkizunien be izen biko litzen. Gero, gure memoria historikoantzako parte garrantzitsu bape izen da, ez da. Zestapuntaren lagunek, bierpile bat indau, eta apurka-apurke, frontoie museo txiki bat bihurtzen da, ez da. Balixo simbolikue, ez da.
emozioien espazio bat bihurtzen da. Eta nik uste bide hori oso interesantia dela, bide hori jarraitzu dela, gure memoria historikoe zaintzeko zer esan dut, nik uste gauz asko galdu dizela, baina hor, badaukegu erronka bat Markina memoria historiko hori gordentzeko. Eta gero, baliabide ekonomiko bat da frontoia, oin arte bizen da, pelotari pilo bat kundie kanpora, diru pilo bat ekarri dauenak, baina eintizen ekitaldi kultural edo pelota partiduen errixei aberaztasun ekarri dutzie. Frontoiei esker, tabernak eta, hor, ekonomixia amaitzeko. Esaten aban moduen, Markina hor badaukegu identitate bat, baina Markina aldatzen da, egunetik egunera aldatzen, eta etorkizunen are eta gehiago aldatuko da. Markina ez da, denbora gitxile Markina asko aldatu da. Eta hori nik uste gai izen bigazela, frontoie bebai aldatzeko eta datorren Markinarentzat egokitzeko da. Markina aldatzen doie, baina uste frontoie be berriztatzen da inovatzeko gai izen bigala. Eskerrik asko.